Venga, Bueno, Matia. Normalen ni izaten naiz hitzen zaindaria edo horrelako zerbait. Ezta? Batzutan esaten Ez, didate, ez, hitzen zaindaria. Hitzen zaindaria, bai, nere giltzak eta zaintzen nahiko lan izaten bai, baina hitzak zaintzen ditut, bai? Horre balio Orduan, gero hasi nintzen abestiak zaintzen. Bai, Pasaiako herritik dator notizia. Bai, Pasaiatik Lekeitiora egin dut salto. Ez dakit badakizuten Lekeitio oso nortasun handiko herria da, herri berezia da, itsasoko herria da, eta batez ere oso herri kantaria da, bai? Bertako kanta zahar asko daude, agian ez dugu jakiten, baina Euskal Herriko kanta ezagun asko Lekeitiokoak dira. Eta orduan, ni joan naiz Pasaiara ez, Pasaiara joan nintzen, joan joan nintzen, Eta joan nintzen. Pasaiatik? Lekeitiora, bertako kanta zaharrak ezagutzera, ezagutzen ditugunen esanahiak, ba, deskubritzera, eta kanta berriagoak ere, ba, ikastera. Ze ondo. Bai? Orduan, goazen Lekeitiora. Apa. Lekitxo! Bizirik! Talatik portelera, zure eskutik goaz, hainbat gazte eta zaharrari gaztekin, biak ekintza, egin ditzagun guztiok, zure bizitza bizirik mantentzeko, bizi, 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 lekitxo bizirik, talatik portalera, ez zoaz bakarrik, ez zoaz bakarrik, ez zoaz bakarrik, egun eta gauak, goiez zure eskutik, eskutik. Kaixo. Aupa, kaixo. Zelan? Ba, hemen. Ba, jotzen pixka kalen ala? Ba, pixka jotzen, ba, bueno, leku poli honetan, ba, bueno, badakizu. Hau zeuen kanta da, ezta? Bai, lekitxo bizirik. Zergatik lekitxo bizirik? Lekitxo bizirik, ba, lekitxo bizirik dagoelako, ez? Ba, jentia, dendak, tabernak, girua dagona Lekitxon, ba, etxen dau, ba, hori, bizitasuna emon herriari, ez? Lekitxon, jaio nintzen, eta, bueno, gaur egunera arte, ba, berton, bizi naz, ez? Da, hemen nago ondinok, ez? Kanta zahar batetik atera zenun talatik portalera eta zuek punk kanta hortan sartu zenuten pixka berrituta. Talatik portalera ez zoiaz bakarrik, ez? Sortu zan be bai tipo elkarte bat, modukoa edo, bueno, etxe zeben, ba, igual kontzertu bat Lekitxon, bizi emoteko lekitxori. Zer iruditzen zaizu zeuk esan duzu, ezta Lekeitioko kalen gaude, bizi pixkat emateko kantatzen baldin badegu zuen, Lekitxo bizirik kanta, bai? Bizi, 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 lekitxo bizirik, talatik portalera, ez zoiaz bakarrik, ez zoiaz bakarrik, ez zoiaz bakarrik, egun eta gauak, doia zeure eskutik, eskutik. Oso ondo. Aupa Lekitxo, aupa zuek! Juan Manu, Bai, dotore etorri zera. Bai, Lekitxar txamarrotia da. Hortik datorren Anteron txamarrotia eta kanti be halantxe dator. Da, beraz batera, beren launa, Singer izena, Singer makinak arreglate bat zelako zan. Da, horren kontura, ba, hasi zan, Anteron txamarrotia Singerren bigotia. Kanta hori orduan Euskal Herri osoan da ezaguna, ez da? Bai. Baina kanta hori lekittarra da, hemengoa da. Lekitxarra da, bai. Juan Manu, ez zera bakarrik etorri, lagun batzuekin etorri zera. Bai, ni baino Abeslari hobiak. Hobi dirzenak. Bai, joango gara beraiekin kantatzera? Bai, edato. Bai? Bai. Ale, goazen. Ea zer moduz abesten dugun. La, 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 la. Tximpun! Anteron txamarrotia, xingerren bibotia, aretxeke dako preso tximinoia. Anteron txamarrotia, xingerren bibotia, aretxeke dauko preso tximinoia. Inge eta Helene. Bai. Ezta? Zuek hemengo zarete? Bai, bai. Lekitxarrak. Eta kantatu egiten duzute? Bai, musikaia musika eskolako koruan. 21 neska izango gara, danak 12 da 15 urte artekoak. Kalean kantatzen duzute, edo nonbait kantatzen duzute, edo inoiz CD-ren bat grabatu duzute baita ere. Bai, diskoa grabatu genuen eskualdeko Deba Mutriku Lekitxo da Ondarrukoak. Zer kantatu zenuten? Lekitxoko kanta batzun popurrisa, barruan hauxen traola ontsen kantako une abestisa. Traola, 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 zuzia, itsasorako treotzaria, zein eru santar lotsagagia, beti itsasorako deia, bai deia. Andra ederra, oihan itxitxa, txaputxeru. Barruan, bakoitza bere tostara,